amaren eskua. Carmele jaioren eleberri honek Nerea du protagonista. Ingalaterran ezagututako gizon batekin ezkondutako emakumea. Bere bizitza egunkariko erredakzioko lanarekin eta Maialen alabarekin nahiko estua bazuen, bere ama kalean galduta aurkitu eta ospitaleratzean guztiz markartu zaio bizimodua. Amak zehazten ez den gaixotasunaren ondorioz, ez du errekonozitzen. Espero ez zituen amaren aspaldiko kontuak argitzen dizkio izeko doloresek. Amari behar besteko maitasuna erakutsi ez da. Aspaldian desagertu zen bere nobioa Carlosen berriak eltzen zaizkio, eta sentimenduen zurrunbiloan sartzen da. Eleberriak amaren gaztetako abenturak argitzen ditu, kapitulo laburrak hildo nagusian tarketkatuz. Amaren eskua. Carmele jaioren eleberri honek Nerea du protagonista. Metaforez baliaturik bere sentimenduak eta ziarrak bizitzera gonbidatzen gaitu. Horrela 2021eko mendeko denboraren menpeko bizimodua islatzen du historiak, baina batzutan denbora horrek gelditu. Izan balitu ezarako salto egin eta aspaldiko kontuak eskutua eskaintzen dizkigu. Nire ustez nahiko originala da eta historioak berak argumentu edo gertaera asko eta pilaturik ez badu ere gai guztiaz. Era interesgarria handu idazleak. Horregatik gomendatzen dizuet liburu irakurtzari eta zer deritzozue kontatzari. Agur!